18 urteko espetxe zigorra ezarri diote Iruñean bere ziegakidea hil zuen emakumeari. Ziorraz gain, 8 urteko zaintzapeko askatasuna ere aplikatu diote. Biktima suizidio prebenitzeko programa baten zegoen, baina hura uzteko asmoa zeukan. Osakidetzak baliabide propioz asumituko ditu haurdunaldietenak. Hala adierazi du gaur Imanol Pradalesek Jaurlaritzako kontrol plenoan. Gaur egun zerbitzu hau doakoa izan arren, hainbat klinika batzuekin lankidetza egiten da. 2024an 4.210 abortu egin ziren. 2026tik aurrera, Osakidetzaren baliabide propioak erabiltzen hasiko dira zerbitzu hau emateko. Akelarre marearen kontra dokumentala Lekeitioko Euskal Zinebileran estreinatuko da urriaren 19an. Filma Xabier Zabal eta Carlos Iglesias Serranok zuzendu dute. Dokumentalak Akelarre taldearen ibilbidea sakondu eta unerik garrantzitsu eta adierazgarrienak azpimarratuko ditu. Xabi Solano, Onintza Enbeitea eta Aine Dualderen testigantzak azaltzen dira besteak beste. Gabon guztioi eta ongi etorri urriaren 10eko albistegira. Administrazioak ari dira hurrengo aurrekontuetan fokua jartzen, eta horren harira aurten ere EH Bilduk gonbitea luzatu die Eusko Alderdi Jeltzaleari eta Alderdi Sozialistari, Bizkaiko, Gipuzkoako, Arabako eta Eusko Jaurlaritzako aurrekontuan modu bateratuan negoziatzeko. Biek atea itzi diote modu batean ala bestean. Iaz egin zuen bezala aurten ere Euskal Herria Bilduk eskua luzatu die Eusko Alderdi Jeltzaleari eta Alderdi Sozialistari, Eusko Jaurlaritzaren eta Bizkaiko, Gipuzkoako eta Arabako aldundien aurrekontuak modu bateratuan negoziatzeko. Eta aurten berriro ere aprobetxatuko dut hemen nagola gonbidapen bat egiteko bai Alderdi Sozialistari eta bai Euskal Alderdi Jeltzaleari. Gure ustez, gonbidapena da logika horretan esertzea, eztabaidatzera lau aurrekontu hauen inguruan. Berriro diot, zertarako ikusteko zenbat diru daukagun eta nun inbertitu behar da. Eta logikoki guk prestutasun osoa daukagu bloke horretan eta termino kolektibo horretan diru guzti hori mahai gainean jarri eta inbertsioa nun egin behar diren adosteko. Eta hori da egiten eta luzatzen diren proposamena. Naiz irratian egin ditu adierazpenak Arnaldo Otegik eta esan du proposamena zentzuzkoa dela, hala ere EAJ eta Alderdi Sozialista kontra agertu dira. Dena den, jeltzaleak prest daude aurrekontuak alderdi guztiekin negoziatzeko lehentasunik eta betorik gabe. Gure eskua luzatuta dago guztiekin hitz egiteko, baina lehentasunik gabe eta betorik gabe. Beraz, Bilduri eskatzen dioguna da, momentu honetan, seriotasunez negoziatu behar diren mailetan eta edabideetan zarata gutxiago egitea. Eusko Legebiltzarreko bozeramaile jeltzaleak dio erakunde bakoitzean ezberdinak direla errealitateak eta baldintzak, iturri sozialistak ere ildo beretik mintzatu dira, baina atea erabat itxibarik eneko anduezak adierazi du elkarrizketak eman arte itxarongo dutela. Jaurlaritzak Espainiako gobernuari eman dizkio Gernikako estatutua osatzeko landutako 10 dokumentu. Haien artean dago portuena. Bilboko eta Pasaiako portuen kudeak eta bere gain hartu nahi ditu besteak beste. Pasaiako portuari dagokionez, haren urrunago joan nahi du. Haren titulartasuna ere eskuratu nahi du. Eusko Jaurlaritzak dokumentuak Espainiako gobernuari entregatuta, orainari dagokio transferentziak egikaritzea. Eskualdatzeke dauden eskumenak ezarritako egutegiaren baitan eta adostutako epean ixteko asmoz Jaurlaritzaren bozeramaile eta autogobernuko sailburu Mario Ubarretxena Madrilen izan da aste honetan. Gaur Madrilera itzuli gara 46 urte egiteke daramana bete dadin eskatzeko, Gernikako estatutua. Eusko Jaurlaritzak Espainiako gobernuari eman dizkio indarrean dagoen legeriaren baitan Gernikako estatutua osatzeko landutako 10 proposamen. Lurralde politikako ministro Angel Victor Torresi 10 dokumentu eman dizkiogu. Gauzatu gabe dauden transferentzien inguruko proposamen zehatzekin.
Proposamen horien artean dago interes orokorreko portuak bereganatzea, alegia Bilboko eta Pasaiako portuen kudeaketa bere gain hartzea. Pasaiaren kasuan haren titulartasun ere eskuratu nahi du. Jaurlaritzak egindako proposamenen artean daude bestalde turismoko paradoreak, ibilgailuen trafiko eta zirkulazioa, udal hauteskundeen araubidea, kreditu ofiziala eta bankuak, aseguru pribatuak, nekazaritzako aseguruak, herrilanen azterlan eta esperimentazio zentroa, eta azkenik industria enpresa txiki eta ertainei zuzendutako sustapena, laguntza eta finantzaketa. Proposamenak errealistak dira, eta epe konprometituan bete daitezke. Horretarako borondate politikoa baldin badago eta bultzada nahikoa ematen baldin bazaio. Eusko Jaurlaritzak dokumentuak Espainiako gobernuari entregatuta orainari dagokio transferentziak egikaritzea. Ostegun honetako goizeko 6 aldera, Espainiako poliziak uztailaren 6an Sanferminetako txupinazoan izandako gertakariekin lotura duen pertsona bat atxilotu du Iruñean, tokiko komunikabideek jasotako informazioaren arabera. Ostegun honetako goizeko 6 aldera, Espainiako poliziak uztailaren 6an Sanferminetako txupinazoan izandako gertakariekin lotura duen pertsona bat atxilotu du Iruñean, tokiko komunikabideek jasotako informazioaren arabera. Jaiegun hartan udaletxeko plaza tentsio agertoki bihurtu zen. Hainbat lagun Israelgo estatuaren aurkako pankarta bat sartzen saiatu ziren txupinazoan. Ordenaindarrek karga polizialekin erantzun zuten, zauritu ugari eragin zituzten eta pertsona bat atxilotu zuten. Informatzaileen arabera, 50 pertsona baino gehiago identifikatu zituzten eta bestein batek eraso fisikoak jasan zituzten agenteen aldetik. Ostegun honetan egindako atxiloketa gertaera horiekin eta egun horretan bertan errepresioaren aurrean klase elkartasunan lopean izandako protestekin lotuta egongo litzateke, hain zuzen ere. Agintariek atxilotuaren nortasunari eta kargu zehatzei buruzko xehetasun gehiagorik eman ez duten arren, gertaerak jai tradizionaletan ordena publikoaren kudeaketari eta manifestazio politikorako eskubideari buruzko eztabaida berpiztu du. Datozen orduetan bertsio ofizial bat eskaintza espero da, atxilotuaren zain dagoen prozesu judizialari eta inplikatutako agenteen balizko erantzukizunei buruzko datu gehiagorekin. Mondragon korporazioko Dikar enpresak Ternua marka erosi du, bere hazkundea bultzatzeko helburuarekin. Azaldu dutenez, erosketak euskal industriaren aldeko konpromisoa sendatu nahi du. Mondragon korporazioaren kide den Dikar konpainiak Ternua marka erosi du, bere hazkundea bultzatzeko helburuarekin. Konpainiak azaldu duenez, erosketak lurraldearekiko konpromisoa eta euskal industriaren aldeko apustua sendotzen du. Donostiako merkataritza arloko epaitegiak onartu du erosketa eta aditzera eman dutenez, Ternuak beste eskaintza batzuk izan baditu ere, Dikarren proposamenaren arrakasta lurraldearekiko, pertsonekiko eta markaren etorkizunarekiko konpromisoa azpimarratu dute. Dikarrek bere aldetik jakinarazi du kirolaren eta mendiaren inguruko ezagutza sakona duela, bai ikuspuntu teknikotik baita kontsumitzailearen ulermenetik ere. Halaber egindako apustua anbizio handiko dela nabarmendu dute eta erabat errespetatzen duela haren ondarea. Izan ere, Ternua ekainetik egonda borondatezko hartzeko dunen lehiaketan. Markak ezin baitzion aurre egin 16 milioi euroko zorrari. Ternuak bere garaian azaldu zuenez, ehungintzaren sektorea une kritikoa igarotzen ari da mundu mailan eta sektoreko marka asko kolokan jarri ditu. Ternua enpresa, Ternua, Astore, Lorpen eta Loreak mendian markek osatzen dute eta dagoeneko beste konpainia batzuk hasi dira hauek erosten. Hainbat hedabidek ezagutarazitakoaren arabera, Gipuzkoako Borobitex enpresak erosi du Loreak mendian marka. Ana del Val kultura eta kiroletako diputatuak adierazi du Bernedoko udalekuetan gertatutako argitzea fiskaltzaren esku dagoela. Gasteizko epaitegiak dagoeneko 17 salaketa jaso dituztela adierazi dute, ustezko sexu askatasunaren aurkako delituengatik.
Bernedoko udalekuetan gertatutakoa argitzea fiskaltzari dagokiola adierazi du Ana del Val, kultura eta kiroletako foru diputatuak batzar nagusietan egindako ezoiko batzorde batean. Kasua Gasteizko instrukzio epaitegiak ikertzen du eta azaldu dutenez, dagoeneko 17 salaketa jaso dituzte ustezko sexu askatasunaren aurkako delituengatik. Del Valek adierazitakoaren arabera, Aldundiak aurtengo irailera arte ez du udaleku horren berri izan, eta inoiz ez dutela foru Aldundian izena eman argitu du. Azaldu duenez, ama batek mezu elektronikoz udalekuan ustezko jarrera desegokiak ematen zirela ezagutarazi ostean familiekin batzartu ziren, dokumentazioa eskatu eta babesa helarazteko. Euskal Autonomia Erkidegoko gainerako foru Aldundiekin harremanetan jarri ostean Bizkaiak 2019an ama baten kesa jaso zuela jakinarazi zuen, eta Gipuzkoak berriz salaketa baten berri eman zien. Del Valen hitzetan, erakunde hauen arteko komunikazioak normalean ondo funtzionatzen du, baina oraingoan ez da horrela izan. Bernedoko udalekuetan gertatutakoa oraindik argitzeke dagoenean, bertako hezitzaileek hedabideengatik eta herritarrengandik jasotzen ari diren jazarpena salatu dute. Udalekuari buruzko gezur eta difamazioak etengabeak izaten jarraitzen dutela ohartarazi dute. Ez dira gutxi izan Bernedoko hezitzaileak babestu dituztenak, izan ere, udalekura joandako haurren 137 gurasok guk Bernedo hautatuko dugu berriro komunikatua sinatu dute. Era berean Euskal Herriko mugimendu feminista, transfeminista eta antiarrazistako eragileek ere komunikatu baten bitartez babesa helarazi diete. Jaizkibel konpainiak alarde egunetik hilabetera urtengo jaien balorazioa egin du. Alde batetik, konpainia parekideko kideek jasandako erasoa salatu ditu. Bestetik, konpainia berak jaietan erakutsitako jarreraz harro dago. Testu inguru horretan, gaineratu du espazioei eta batasun gunei uko egitea ez dela tentsioa jaistea, eta Jaizkibelek argi duela, elkarbizitzaren garaia amaitzen ari dela eta eskubideen garaia irekitzen. Hori da konpainia parekidearen ibilbidaren oinarria. Jaizkibel konpainia gogor salatu du kapitaina bere etxeko atarian erasotua izan dela eta irailaren 8an bertan konpainiako kide bat eta haren lagunek hitzezko zein eraso fisikoa jasan zituztela. Konpainia parekideak babes osoa adierazi die denei eta hartu nahiko lituzketen bideetan lagun izango dituztela esan du. Bestalde harro daude konpainiako kidek erakutsitako jarreraz, irmotasuna, errespetua eta duintasuna. Ildo horretan konpainia babestera joan ziren kide guztiekin oso eskertuta daudela esan dute. Edo nola ere agintariekin gogorra agertu da Jaizkibel. Hondarribiko alkatari soilik ez, Gipuzkoako Aldundi eta Eusko Jaurlaritzari esan die, alarde tradizionalekoi legeak ez betetzeko bermea eman zietela, bai manifestazio baimena emanez, zein haien desfilari harrera eginez. Izan ere alarde baztertzailekoak espazio konpartituak irudikatzearen aurka, alkate dekretua bete beharrean dekretuaren kontrako manifestazio eskaerarekin irten ziren Jaizkibelekin ez batzeko asmoaz. Testu inguru honetan gaineratu du espazioi eta batasun gunei uko egitea ez dela tentsioa jaistea. Jaizkibelek argi du elkarbizitzaren garaia amaitzen ari dela eta eskubiden garaia irekitzen. Hori da konpainia parekidaren ibilbidearen oinarria. Hori ala aurrera begira ere Hondarribin jai parekidak nahi dituztenen artean elkarrizketa guneak eta estrategia partekatuak diseinatzeko lanean jardungo dutela diote. Azkenik Palestinar herriarekiko genozidioa salatzeko kanpaina abiatu zuen Jaizkibelek eta irabazi guztiak 12.000 ingurukoak Palestinara bideratuko dituztela esan du. Erleek munduan eta gizartean izugarrizko garrantzia dute. Kulturan, gastronomian, paisaian, kosmetikan edota osasungintzan topa daiteke erlezaintza. Gaur egun ordea, erleek bizirauteko zenbat arazo dituzte. Hori ala, erlezainak beharrezkoak dira. Baina geroz eta erlezaintza proiektu gutxiago daude, naiz eta horiek erleuntza gehiago izan. Makin Jauregi Balerdipeko erleak proiektuko erlezainarekin batu gara erleen munduaz gehiago jakiteko. Erle gaur egun bizirauteko gizakion laguntza behar dute eta horretan diardu Makin Jauregi Balerdipeko erlezainak berekin batu gara bedaion erle munduaz gehiago jakiteko. Nik uste hasieran garrantzitsua da esatea erle basatia gaur egun ez da hola, gaur egun bizian erle gerlauntza biziela eta erlezainen esku biziela. Oin arte azkenen kulturalki erleak garrantzia handia zeuken batez argizariakin lotuta.
erleak argizaria sortzeunez, argia mantentzeko modu bakarrenetarikoa zelako kandelak inez, eta gaur egun erlea basatiki bizi eztanez, gaur egun erleak dauken funtzio garrantzitsuna polinizazioa. Eta polinizazioa azkenen da, landaren arteko ernalketa bat, gure elikagaien 75% esatea erleek polinizatzen dutela, eta kontuk zenbat frutal eta zaigan itzeiten batez, erleak dauken funtzioa hor, ernalketa hortan. Eta, lehen digonea asko aldatu da, lehen erleak naturalki jozein harri azpitan, arbol azpitan, arbol ipurditan, erbizulotan itezituen kabik, eta hortikan biltzezan ez dira, gaur egun erlauntzatan dauden partetikan, guk edo erlezaina zainduko ez balo, erleak ezingo lukela bizi iraun. Ni balerdipeko erlezaina naiz, gutxera eraindela 5 urte inguru asintzan erlezaintzan, kapritxoz 2 erlauntza jarri nituen, etxeako eztia ekoizteko helburuakin. Bizkat erlean ziztadak engantxatuta zainduna esan, asintzan erlezaintzan bizkat gehiago ikasten, aurreneko 2 erlauntzak hilintzaizkitela, ez nuen jakintza handik, ikastaro bat edo beste inon, eta bitik 4, 5, 6 erlauntza zikotzen junitzen, eta gero beste lankia inazio harin, gaur egun bion artean balerdipeko erleak sortu denon, behire bai, unu batean esan etorri probatzea zaiz eta gustatu zitzaizkion, behire bai ziztatu ziren, engantxatu zen, behire animatu zen, eta proiektu nahi bizka zentzu ematen joan ginen, afizioa, ofizio bihurtzeko fase hortan. Gaur egun erlezaintzatik bizigia, toki desberdinetan dazkegu erleek kokatuta. Erlea zitzaiten nahi garen erlea erlauntza bat, erle talde bat da, umesare talde bat esan nuke, erladi bat. Erlai horiek dauzkeu, Euskal Herriko toki ezberdinetan, hegoalden adibidez Tafaian eta San Martin diuntzen, gero Sakanan adibidez Lizarragan, gero ja pixkat udazkenea bidea Gorbei aldea jutega, Arabaldea, Arabalderetikan Zuia herritikan sartuta, eta gero beste erlategi Gipuzkoan. Bedaion Balerdi azpin, hemen hasi nintzalako, beste alzizurkien, eta ikastekitan bai euki izan ditu. Eta, horren helburu batetikan loraldi ezberdinakin jolastea, azkenen ezti ezberdinak etortzeko. Ez dalako paisaia azkenen da ezti baten reflejatzean lore guzti horiek. Azkenen bedaion den loraldik, hasi udaberriko, hasi sahatxatik gutxora bera, sahatxa aurretikan urritzatik hasi eta udazkenen, mentakin bukatu arte dauen lore horiek denakin biltze duten 1000 lore bat, izango hiltzeke, eta gero aldiz, egoaldea junezko, Gipuzkoan nek ez topatzeiteon loraldik adidez, Erromeroa, Ezkaia, Eskogizoa, loraldi batzu hemen harbatzen zitenak. Horren helburua, batetikan paisaia ezberdin horiekin jolastea, eta aldi beren, klimak bai, laguntzea. Hemengo ezti aldi batek faiatuko alu, bintzat beste batekin, gure, ekonomia, bintzat mantendu alizatea. Nik uste hartzaia esateko bezala, zenbat harri dauzkizu, ez da, gure gasunte, zaila da nik uste kontatzen, zenbat erlea dauzkeun, atetikan erlea ugaritzeko modua erlakume ateatzea darako, edo zein egunetan ateatzeko erlakumeak, gaur 10-12 atera ditzazkeu, bihar 5, hil egun batetik beste ere hil daitezke erlek, azkenean erreginak galdu ezkeo umezurtz gelditzerako erlauntza hori, Horren ez nuke jakin gazen mazken, momentu da izan lehizke berreun produzionetea, berreun erle produzionetea, edo gehiago edo gutxio. Eta horren urtea da, helburua bintzat pixkat berretan gora egitea, neurria hartu hainen, iristean toki arte. Erleak talde handietan bizi dira erlauntzatan, eta bakoitzak funtzio jakin bat betetzen du. Euren biziraupena taldearen antolaketan oinarritzen da. Erlea oso langilea, erlean lananik 2 fasetan banatuko nuke, batetik barruko lanak, erleatek 40 egun inguru bizia, 40 egun horietatik bere bizitza erdia erlauntza barrun igual pasatzeko. Orduan, jaiotzea, abaraska baten jaiotzea, abaraska bere gelatxoa jaiotzeana, erregin batek arrautza bertan erruteu, arrautza esklosionatzea, larba bihurtzea, larba linfa bat, prelinfa, eta erle jaiotzea. Jaiotzeanen, abaraskatik atera eta bere gela garbitzen hastea. Abaraskabea garbitu, bere argizari ondarra txukundu, ondoko erlea jaiotzen lagundu, eta barruko lan horiek. Gero ja, pixkat, hastea bere aizpak izango dianak elikatzen. Esan ditu, larba gaztek elikatzen. Larba adin tarte txiki baten jalea reala manzaia, erregin jalea. Erregin jalea buluko glandula bat edisortzuten esne modukoa da. Esne hori ematea elikatzeko, edo polena, edo beste aizpak pasatzeien ezti ondarra horiek. Horrez elikatze duten ondoren, ja pixkat erlea heldutzen dijoan hainen, ja bere gorputza garatuko dago, indartsuko dago, eta hori askoriak bere kanpoko lanak.
Kanpoko lana da, batez ere polinizazioa da landaren arteko eta erleen arteko simbiosi bat. Loreak nektarra eta polena emateio, nektarra da ezti bilakatukoan urgozo bat, eta polena aldiz erlean proteina iturria. Orduan, erlean lana hoi biltzea, horri esker lore polinizatu iteia, ernaldu iteia, eta aldi beren behientzako elikagaia biltzea. Ja behin erlea zartzen juneien, azkeneko lana dia erlauntza zaintzea, erlauntza baten sarreran egotean erle hori gutxorera heldunak. Azkenen behaien kontzeptua, helburua da, hila aurretik behintzat zara hilda dira, gazteko hainikan, badaukalako bere 25 eguneko lanaldi hoi edo iteko. Aldala behintzat saiatzea zarrak izateko, agresibonak, beti ziztatzeko zaidunak, zarrak izatea. Eta gure lana, erleen erritmo hoi, ulertzea, erleen dinamika hortan sartzea, eta erleen dinamika hoi ez oztopatzea, eta aldala baliatzea gure ekoizpena ariketa altuna izateko eta erlea aliketa osasuna txuna mantetzeko. Erle osasuntxu batek horrek emateko ekoizpenik altuna, errentagarena o rentablena edo balio ekonomiko handina atera dezakena, erle osasuntxu batek. Orduan, nola zaindu erlea? Erle zainana, azken erle hori zaintzea. Zaintze hortan jartzea, tokia behar duen tokia ematea, erreginkabik dauzkenen erreginkabi horiek baliatzea gure erlakume berri bat ateatzeko, edo puskatzea ez bazaigu interesatzen erle horrek aldeitea. Barroa dela, 85. markadan ingurun sartu zen akaro txiki bat, erlea ikaltetzeiona, horren ez da tratamenduik horrekiko euneko egineanik, horren erle zainak hori kontrolatu alizatea. Gero, loraldik ulertzea, azkenen loraldin baitan erleen dinamika horrek hartzeun manejo keskatzitunak inari izatea, eta gero, gaur espezien baditzaia horien gatikan, aliketa otona estea. Azkenen listorra xeara 2008 ingurun sartu zen, eta listor horre egiteuna, erlea janez elikatzea, eta guk, hortare egokitu barraukeu, erlea momentuz ez da gai beha bakarrik horri aurre egiteko, barroa bezala xe, eta hortan hoie dinamika bidena aliketa gotona ulertzea, eta ez molestatzea, eta ekoizpena aliketa egokina bideratzea izango gurela. Erleak munduan eta gizartan duen garrantzia ezagutzen joan dira. Kultura, gastronomia, paisaia, kosmetika edota osasungintzan topa daiteke erlezaintza. Azkenen erlea biziduna izan arren gutzako produktua sortzen makinare beha da. Orduan, makina hori ondo dotea, ematizkiona produktu, gama desberdinetako produktuk, edo produktu gordinak, produktu gordinetan izango genuke eztia beha, ezti gordina, argizariare produktu oso interesgarria, gaur egun kosmetikan asko erabiltzen dako. Lehen kandelak egiteko erabiltzen, argia mantendu izateko, gaur egun kandelak ez dute onbosteko funtzioik, baina lehen erabiltzen da, guainik gaina bada ohitura bizkat. Polenare bai produktu gordin bat ezela hartuko genuke, azkenen polenare jaso daitekelako erleai. Beti kontu neuke gara jaso daiteken hori dena, izan behar dela erleak eman dezakena. Azkenen gehiagik entzea jau, gure makina, gure mantenduko egun hori, gabezik sortzen dena estea eta gaixotu dike, hil deike, orduan, hori dena neurtzea zenbat hartu eta zenbat ez. Azkenen nahi ez guken duite jau. Edi esate, gutzako egokina izango litzekela norbaitek erlek zaintzeatik bakarrik ordaintzea, eta erlei ezkendu behar izatea, baina azkenen guk hemendi bizi ganez, produktua ere balio bat eman barago. Orduan, produktu horrenetan esan dizutena eztia, polena, argizaria eta propoleoa izango leke, erregin jaleare badau, momentu ez gai erregin jaleek ekoizten, lana teknikoa, eta momentu guri ez digu ematen oiroi ekoizteko, eta gero ganadua behareai produktua izan leke, azkenen erleak jendeak behar du, jendeak ikuste du erlea dauken garrantzia, eta erlean garrantzia edukitzeko, nomaitetik erosi barra du erlea, erleen ekoizpenare izan daike produktu interesariaz. Momentu enten guk ez dugu gehiagi saltzen, gure bai erleat egiten gora egiten egialako, baina izan daike aurrea bidea, produktu oso interesaria eta jendeak inguru desberdinetan erlea jarri alizateko. Gu hasi ginen, guk erresago ikusten nostra, erle zaintzatik biziko da. Datu eta biatezko igual Gipuzkoan hogei erlezain profesionalez gaude, eta bizileiken ofizioa da, baina erleak gaur egun gerozta arazoa duzke, kutsadura diez arazo handia eta bihurtzen, esan dituen espezien baditzaio horiek kalte handia dute, eta lehen erlezaina erlei esker bizi zen, gaur egun erlea da erlezaina esker bizi den, orduan erlea biziri mantentzea lortzeunak eta toki egokia zuten, nik uste bertatik bizi leikela. Ondo bizi leike, asuntoa, lana estua dela, denbora asko eskatzeula, eta dudik gabe produkzio kostuan azpidikan saltzea, gaur egun ez dira.
ez talako kontatzen sartzeian orduko puruk. Hor bada lanketa handi bat, eta gure helburua bisita agiatu eta pixka divulgazio bidez, produktoi gain balioi eman alizatea, jendeak edo guke bai, duinki erlezaintzatik bizi alizateko. Azkenen divulgazioa parte esunietan maratzeu, batetik formazio bidez, formazio izan litzeke oinarrizko erlezaintzako ikastarok, edo zein etxetan bi erlauntza jarri nahi ditun batentzako formazio motxo batzuk esan nuke, denboraldi udaberrikoa eta udazkeneko ikastarok izatea, eta horrek laguntzuna erleoi martxan jartzen, ez dizu bermatzen erleoi biziri mantendeko zela, oinarriko basiko batzuk, nola mantendu edo nondik tira jakiteko. Goia gutxorera divulgazioan parte bat eskaintzien, eta beste izango litzeke azoka eta bisita giatuk, iraietik apirila bitarte gutxorera azoka neotega, Tolosako azokan, larumatero, eta hor, saiatzen gana ez di kultura hori bultzatu izateko, ez di desberdinak atera eta ez di desberdin horiek dastatzeko aukera ematen azoka, pixka behin bere izgarrik, ezaugarrik, esan ez zeluraldian, ze garaitakoa dan, kristalizazioa, dozkeen ezaugarri desberdinak, eta bestetik bisita giatuk, apiriletik iraia itarte udazkena itarte, gura aldia laguntza egunetan, larun bat goizetan itite bisitak hementxe, Bedaion, eta honen helburua, gertutik egun batez erlezain izatea da udoko lema o leloa o zein nola esan. Eta honek iteguna, pixkat ez di dastaketa batekin aztegea, pixkat kokatu nun gauden, geografikoki, Bedaion nun dagoen, eta hemen loraldi gulertuz, ez di batzuk probatu, eta gero ja pixkat erlezaintzako datutan aztegea, erlauntza baten bizian individuok, erregina, erlemandoa, langilea, bakoitzan zer eginak, eta hoik azaldu ondoren, dena traje jantzi eta erlategia jotzea, pixkat teorikoki entzun deun horiena, bisualki ikustea. Gaur egun erlek bizirauteko zenbait arazo dituzte. Hori ala erlezainak beharrezkoak dira, baina geroz eta erlezaintza proiektu gutxiago daude, naiz eta horiek erlauntza gehiago izan. Zer nolako etorkizuna espero da beraz? Buelta ematea, ez da posible da honi buelta ematea. Egia hor badaula erle beltzazleen elkartea, erbel izen eguna. Erbelen helburua da erle beltza, dala bertan egokitu daun erlea, Apis mellifera iberensis, erle horren mejora genetikoa ditea. Honen mejora genetikoa horren barrun ulertu erraukuna erle arraza hau erakargarria egitea, bai ekonomikoki eta bai sozialki. Ez izatea horren agresiboa, jendeak erle gehiago jarri alizateko, azken erleak ziztatu iteu, gero ez da erle mantxoakin, gero ez da guztu gaitaranen, horren toki, baserri bueltatan errexago jarri lehik, horren helburutako da horrena erle goxoa izatea, eta liberen ekoizpen alderritikan errendimendu gona ematea. Hoiek kontun hartuta, lantzia beste ataladia, gaur egun esaten diteun barroa akaro txiki horren kontrako, alde positibo dauzkenak lantzea, garbitasuna, barroa kentzeko gaitasun naturaloi daukean erle horiek identifikatu eta horiek azten jarraitzea, helburua genetikoki erleik indartsuna edo mantendu alizateko, eristorrasiarrakin berdin eta mantxotasuna, lasaitasuna, gehien badia, erle erakargarri bat, bertako erle arraza erakargarri bat, hobetu alizateko, kanpoko arrazan inbidik ez egitzeko, azken hibridazioa arazo bat bihurtu da, beste arazo bat, erleena, erle gerozta mantxo bat, gerozta egokigo batek nik uste erle zaintzan hasteare bai lagundu dezakela, eta ligeren hasitako hiek erlen mantentzea ere bai, arrazoietako izanengoa, genetikoki erle indartxugo bat daulako. Nik uste etorkizuna mejora genetikotik ikustet, eta beste aldetik ekoizleak kontsumitzailea kontzientzia izatea, zer den produktu egin atzen, bintzat ekoizleak ekoizten jarraitu alizateko, eta bertatik bizi alizateko, etorkizuneko ekoizleak bertatik bizitzeko autua egiteko. Gaurkoan, Amaia Mirandaren Amak dio abeziarekin amaituko dugu albistegia. Gogoratu Amaikaren webgunea eta sare sozialak eskuragarri dituzuela, informazioa zabaldu nahi izan ezkero. Mila esker zuen arretagatik, ondo izan eta bihar arte. Norama berriz ikusi zaitu, hiru hamarkada, gure arte
bizitzaren artean.